Ia eta autodiagnostikoa, laguntza ala arriskua. Ongi etorri beste atal batera. Gaur egun guztioi eragiten digun gai bati helduko diogu. Osasunari buruz galdetzeko inteligentzia artifiziala erabiltzea. Eta datuak argiak dira. Espainiako 10 lagunetatik 7 ia erabiltzen dute sintomaren bat dutenean. Linea direktaren azken txostenaren arabera 3 lagunetik 2 dagoeneko iari galdetzen diote osasun arazo bat dutena. Eta 16 eta 19 urteko gazteen artean ia guztiek, horretatik 9. Gainera, Espainiarren ia 25 autodiagnostikoa egiten dute ia bidez medikuarengana joan aurretik. Zergatik batez ere ia eskuragarri dagoelako, erantzunak azkar ematen dituelako eta berekotasuna duelako. Baina badago arrazoi emozional bat ere. Jende askok ia epaitzen ez duen norbait balitz bezala sentitzen du. Eta ez hor galde diezaioke lotsarik gabe. Honek eragin handia du, batez ere emozionalki okerrago daudenengan. Adituek ordea kezka dute, ziberkondriaz hitz egiten dute, sintomak behin eta berriz bilatzea, azkenean antsietatea areagotuz. Ruth Castillo psikologak azaltzen du gorputz edo buru osasun egoera okerragoa den heinean pertsonak ia gehiago erabiltzen duela, eta horrek zirkulu zoroa elikatzen duela. Izan ere, antsietatea edo depresioa duten pertsonak erdiak egunero erabiltzen dute ia osasunari buruz galdetzeko. Arazoa daiak oso seguru hitz egiten duela batzuetan, baina ez dela beti zehatzea. Gehiegizko alarma sor dezake edo kontrara behar ezen lasaitasuna eman. Eta noski, azterketa fisikorik gabe edo galderekin doitasunik gabe, diagnostiko okerra egiteko arriskua handia da. Horrez gain, medikuek oso argi dute, ia lagungarria izan daiteke, bai, baina inoiz ezin da ordezkatu profesional sanitario bat. Medikuak badaki zer galdetu, zer probak eskatu, zein sintomak diren benetan garrantzitsuak, eta hori ezin du iak egiaztatu. Gainera, iak aurreko bilaketaetan oinarrituta personalizatzen ditu erantzunak. Horrek erabiltzaileak pentsarazi dezake informazioa, berarentzat bereiziki egina dela. Eta horrek sinesgarritasun faltsua ematen dio. Espainiako medikuen elkargo ofizialeko presidenteak oso garbi izan du. Inoiz inola ere iak ezin du mediku baten lana ordezkatu. Badago beste arrisku bat ere. Informazioa, intoxikazioa, iak jasotzen dituen datuen arteko egon daiteke pseudozientzia, iritzi okerrak edo iturri fidagarri gutxi. Horiek antsietatearekin edo presarekin nahasten badira, diagnostiko okerra egiteko probabilitatea areagotzen egiten da. Horregatik, adituek zenbait gomendio ematen dituzte ia osasunarekin, erabiltzerakoan. Lehenengoa, ez ordezkatu medikuarekin hitz egitea iaren erantzunarekin. Bigarrena, kontrastatu informazioa zerbait egin aurretik. Hirugarrena, saihestu autodiagnostikoak eta batez ere tratamenduak iak esandakoan oinarrituta. Gainera, garrantzitsua da ziberkondria kontrolatzea. Bilaketa horietara eramaten zaituen emozioa identifikatzea eta gogoratzea pentsamenduak ez direla diagnostikoak. Eta garrantzitsuena, lehentasuna eman harreman humanoari. Osasuna ez da informazioa soilik, laguntza entzutea eta esperientzia klinikoa behar ditu. Eskerrik asko gurekin egoteagatik, gogoratu, ia lagungarria izan daiteke, baina osasuna profesionalekin zaintzen da. Hurrengo atalean entzungo dugu elkar.